Biolentzia sekula ez da, nire irudiz sekula ez da izan helburua erakundarentzat. Hain zuzen, errepikatzen dut lehengoa, erakunde politikoa delako. Hortia gaz gaitezen, erakunde politiko bat. Eta borroka armatu egiten duena, baina tresna politiko bezala. Orduan, biolentzia edo bortxa erabiltzea ez da sekula helburu bat. Badakigu erabiltzen duenak, eta kasu honetan etxaiak ere, kalteak egon daitezkela, eta erakundea beti danik saiatu da kalte olako albuko kalte horiek ekiditea, eta hori oso zaila da. Ba, buelta zinezko kalteak horik larria dira denentzat, eta ni beti danik eskatu nahi hori, eta hori sentitu diat barru-barruan, barru-barru tripatik. Gure geroa egunero eraiki behar dugu. Eta hori den hori dagokigu eraikitzea. Berriro errepikatu ez daiten bizi izan duguna. Horren kuestioa zer da? Beste estera batean zena, hitz bat esatea magikoa da eta bihar dena konpondu da. Baina kuestioa da, nik ematen didan garrantzia da, gizon emazteok, denok, Euskal Herri osoan, txipa, logiziela, denon arteko ere ikuntzen hori jartzea, da jarrera hori da. Nik Gizarra Garazikoa ez nuen zuzenean bizi. Nik garai horiek kartzelan egin dituen. Hori esateko ez nuen ulertu, zergatik aburtzen zen hori. Agian ez nuelako bat ez egitua aurrelik ere, baina netzat, hau da, kriston urratxa hor bagoaz herri fronte baten bila bezala, lortzen dugu, gero badirudi PNV-ek ez duela betetzen PNV-ek eta orduan apurtzen dugu, baina PNV-ek badakigu nolakoa edan beti denik. Guk badakigu nolakien esan hitzen gara, eta badakigu ze trikimaio egin egiten da, zer ingo digun kaleko buelta emanez gero, bere ala ingo dutela, orduan, jode, izartzen baldin bai izolako horako gauzetan, jakin behar duk zagartu egiteken, ez? Eta ni beti anik pentsatu dudana, eta ez une hortan bakarrik, nahiz eta hori kanpotik inbizi. Beti pentsatu izan dut, diplomaziaren munduan, hori hartu egiteke diplomaziaren mota bat bezala, diplomaziaren munduan, zu norbaitekin ez egitzen baldin bazera, gaina norbait hori baldin bada estatu forma bat edo PNV bezalako indar politiko bat, jakin behar duzu lehenengo eta baina, jakin behar duzu gauza bat da, aurrez aurre dekasun horrek, eta izenpetu, zerbait izenpetu urrengo egunean ez duela beteko. Hori, hau da, eta horretarako ez bakarrik zure burua prestatu, ez erakundea bakarrik edo erakundeak, baizik herria prestatu berrez horretarako. Herria esan behar diozu, haizu, ez horrela, baina beste, hau gertatuko da. Eta orduan, zuek lekukoa zuek hartu behar duzu. Eta hori nire ustez egin etzena, ez Lizarra Garazin, ez 2005-ean. Lehenengo egin behar duzun lana etxean da. Maiz jarria da nasek esaten duenean, ziren nolako arazoak kin topo egin zuten, maiz etxeko arazoak, kanpokoak, baino handiagoa zirela. Eta hori da, gero, arazo horiekin topo egiten dut 2005-ean, hain zuzen. Bai, baina, 2005-ean, horretaz, horretan baldintzak aipatzen du, topo egiten dut, arazo horiekin egin zuzen, 2005-ean. Zergatik, lehen aipatu dizuen angatik. Ez dagoelako, zuk logiziel hori, 2005-ko logiziela ez da 2002-ko eta 2003-ko eta 2004-ko logiziela. Horan, beste toki baten dago logiziel hori, nire ustez, atzera pausu bat, izugarria, estatuarekiko konfrontamentu horretan. Lana da zentzu askotan, lana da zentzuan, jadanik, hauek, txilarren zeramaten ibilbide hori josten edo ibilbidea egiten, eta gure aldetik berdin, joaten naiz, eta parte hartzen dut, lehenengo faseko eztabaida horietan, hain zuzen, nik barneratuan neukalako negoziaketari buruzko ikuspegi bat, erakundeko zuzendarian, barneratuta zegoen ibilbide bat. Baina, zer gertatzen da?
tarte horretan, poliki-poliki, erabaki horiek hartu zituzten erakundeko militanteak erortzen dira. Orduan ze gertatzen da, nola baiteko, hori gero jakin dugu. Gero jakin dugu, erakundea kursuz nahitza hartua zegoela. Hartua, kontrolauta zegoela, goitik bera. Entzuketak egiten zituzten... Polizia, hartuta zentzu horretan. Antuta, kontrolauta, erabaineiteke. Horrena, poliziak bazikin. Nahi, zeitzen zuten. Poliziak bazikin, zera azmoak zeuden, negozeketari buruz. Poliziak bazikin, buru hau moztu ezkero norretorriko zidean atzetik. Garantzia izan zuen, anotako proposamenak? Ba, nik uste dut, eta ez bakarrik Euskal Herrian. Kampoan era, da, kanpoko eragileak, guk topoin genituen eragileak ere oso garbi ikusten zuten. Eta haien zako ere, bere ikuspegitik eta behik zuten esperientzitik, ikusten zuten hori egin garriagoa. Genebako alergo bilera ustailaren 14an bukatu zen, bilera zail bat. Bo, zail bat, zail bat. Ustailaren 14an. Guztora ateratzen egin? Ara joan baino lehenago, sinisten nuen. Hortan sinisten nuen, ikusten nuen aukera zehola. Eta sinismen hori joan aurretik, hankaz gora bota zidan erakundeko zuzendaritzako batek, esan zidan zerbaitekin. Ohartu nintzelako, ba, pertsona horrek zuen pentsamoldea, negoziakete bari buruz eta nerea, punta baten da besten zela. Baina orduan konturatzen naiz, erakundea zerbait gertatu dela. Adierazpen horiek zian, giltza, bi prozeso horiek nola baiteko eramateko. Kostinioa zen, giltza izatea, hori, irikitzea. Eta hor bi arlo, irikitzen da, ondorioan bigarren fasea, zen lehena da hori dena zehaztea, bigarren fasea jartzen da maiganean. Eta orduan, oin goazen hitz egitera. Goazen hitz egitera gauza konkretuaz. Hori hankaz gora joan baldin mazen, etzen bakarrik Madrilen jarrera engatik. Nazioarteko gobernuz kanpoko erakundeak eskatzen dutelako, nolabaiteko berme bat delako behintzat. Eta beste aldean batetik, bustita doden gobernuek ere esaten dutelako, joder, nahi duguna da, norbait, nola esan, nolabaiteko trajektoria duen norbait, eta horregatik da. Horregatik konbentzitzen diate, esaten diate. Baina nik nire kezkadaziatik, baina nik hor, nik topatuko ditudan erakundeko ordezkari horiek, baina txipaldatu dute. Edo oraindik pentsatzen dute hemen nolabaiteko eskema militarista hortan segitzen dute. Eta orduan esaten diate, biurgune hori, zuk aipatu duzun 2009ko biurgune hori, biurgune hori ematen ibili diren militanteak direla eta bar, eta horrela bada, ados. Denek ez zuten ulertzen espainolaren jarrera. Ez zuten, nola hostia da, guk mila lekutan ibili gara, mila gatazketan, mila arazo, baina holako horiek ez da, pentsa ezin. Presoan kolektiboak emanduen urratxa ikusiz, teorian eta praktikan, hemen zuek legedia dakazue, eta zuen legedia betetzera gatoz, baina kuestenioa da, zekertatzen da, besteek, legedia ez dira lai betetzen hori, salbu kasu batzuetan. Orduan, noraino ausartuko diren, ezer berezirik egiti, baizik bere legedia betetzera, baldintzak baditu, hori hala da, hori garbi dago, baldintzak badaudela, baldintzak arlo desberdinetan, izugarrizko potentzial bada, Euskara Republika zehatik ez. Baldintzak denak ditugu, denak. Herria, nik ikusten dut, atzetik datozen benolaldi berriak, borrokatzerako zentzu horretan gogoa dutela, ikuste dut baita ere, gogoa izanik ere, beste mende baten gaudela, beste tresna batzuk dituztela, guk ezagute ditugunak, baina beste etxai batzuk ere, lehen hitz egin dugun neoliberalismoak eta mundu globalizatuak eta ekartzen duen etxai hori, baina konfiantza emanez, eta konfiantza uste dut eman marzeiola, eta lan eginez egunero, guk ditugun tresnekin atzera ezin jadeke goera.